Azken finean, batzea, ikusentzunezko komunikazioa baina amaituta, enpresa txiki bat eta ekintzaia sortzeak dakarren konpromisoaz. Beraz, Amaia, nahi duzunean? Ni esker, Amaia. Egunon. Gukengo kontako du pixkat hiruartean zelan etxen dugun lan ikusentzunezko proiektuetan eta esango bai apur bat zelan sortu genduen Irudart eta zelan hasi ginen. Ikusentzunezko proiektuetan aritzen garinen, lehenengo ideia beti izaten da, ikusentzunezkoak ikasten dutez, eta oin, zer aldoten, kamari hartu lepun eta grabatzera urtean, ero erreportaiaken, aukera geixa dagoz. Gure aukeri izan da, Irude animazioen ingurun lanetxi, eta izatez Irude diseinua da, gure oinarrixa ikusentzunezko proiektu guztitan. Printzipioz, emoten dau, Irude diseinua eta ikusentzunezko proiektuetan ez dagoela loturarik, baina pentsatzen dozuena baino lotura geixa dago. Eta hortako ekarri duguz pauso batzuk, zeuek ikusiko dozue, zelan dagoen loturi. Ikusten duzuen modura, Irude diseinuan animazioen lanetxeko pauso asko monbidiz eta ikusiko dozue zelan zuen proiektuetan pauso asko eta asko bardinak izango dizela. Lehenengo pauso gutzako da garrantzitsuena, da bezeru ulertziz. Bezeruk deitzen dozkuen olako proiektuk etxeko gehienak ja ideia bat okitzen dabe euren burun, baina ez da izaten erreza hori idei ulertzi eta horren ideien kontzeptu bat atarati. Orduan, behin ezagututa ideia zein dan eta kontzeptu zein dan, horrea zen behar duguna da gidoi bat diseinau. Hori gidoia diseinautak haunen, horrek esango duzku zeintzuk helburukiko dugu zan eta emaitzegoki bat lortzeko estrategizape diseinatzi lortuko dugu. Behin kontzeptu jakin da zein dan eta behin bezeru ulertutak uzarni da benen, storyboard bat marraztuko dugu. Storyboard bat etxeko, bakizu storyboarda dela bineta batzuk marrazti denpora murriztu baten. Bezeruk esango dozku zenbat denporako pelikula ero proiektu bat nahi dagoen, eta horretan binetan marraztuko dugu bera historia denpora murriztu horretan. Fase honetan, azpimarratzeko da, storyboardera aia orduko zirriborro asko birko duzela. Behin storyboardan marraztuta daukagunen bezerua gazoen gara berbetan, batzartuen gara, okei amondozku storyboarra zaurrera zoitzeko, modelatze prozesun sartuko gara. Modelatze prozesu honetan, modelatuko dugu gure estenan agertuko dira zen elemento guztik. Hau da, modelatuko dugu bera estenografia guztik, elementu guztik, pertsonaiak eta estenak nokiko dugu zen gauza guztik. Hemen be, asko entzoko nazu storyboardari buruz berbetan, hemen be, storyboardin agertzen dizen elementu guztik modelautuko dugu. Behin estena guzti modelautak haunen, setup fasiaz sartuko gara. Setup fasi da gure estenan pertsonajik egonez gero, hone pertsonaiak mugitzen hasteko eskeleto bat behar dabe. Orduan, hori eskeletu jarrikotza du pertsonajiai eta hori eskeletu maila bateaz binkulauko dugu. Horrek, hori gurutzako ona da, hola nenbidalan, gero hori personaji mugitzeko. Bezok mugiko badau, inezibiliko badau, berbaingo badau, kinu etxen badau, edozer mugimentu etxeko eskeletu mugitzuko dugu, eta horrek eskeletuko daba soziauta maila bat. Maila bat izango da, eskeletun gainetik doian azala.
baina, bueno, dana virtualin. Behin eskeletuk eta maila jarritxa kamarakin sartuko gara. Hemen ikusiko duzu zelan zuen proiektuekin be zerikusi asko daukola. Guk erabiltzen dugu zen kamak gure estena virtualetan, kamara virtualak diraz. Baina, euren konfigurazioei oso antzeku da zeuek erabiliko dozuena. Elementu bakotxak kamera bat eukiko dau asoziauta. Ze kamera bakotxak enfokako dau elementu bakotxa. Pertsonaji bada, estenako gauza konkretuk badira, kamerak bebai guk anima gutzen doguz. Kamerak salto-saltoka badoiaz, mugitzen badiz, gupe kamera virtualetan travelingak eta zoomak daukagu. Zeuek erabiltzen duzuen modura. Orduan oso antzeko tira zuek erabiliko dozu zen kamarak eta virtualen erabiltzen dizenape bai. Animazio prozesun aldugu anima danetarik. Animazioako prozesua estenako gauza guztizei animazioi emoti. Elemento bakotxak lehen esan duten modura kamera bat eukiko da, animazio prozesu honetan danetarik aldugu animau, ez bakari pertsonaia, baizik eta argixak, materialak, testurak danetarik aldugu animau prozesu honetan. Eta hemen be, storyboarda oso garrantzitu izango da, ze storyboardak esango dozku zein animazioen behar dugun. Animazioi prest dakagunin, animazio guztiko fasiagaz amaitzu dugunin, argiztapenagaz hartuko gara. Argiztapena zer da? Estena guztitan argiza behar dugu. Orduan, argiza jarri behar duguz. Eta argiza jartzeko argi mota ezberdin asko daukaguz. Egunezko historio pada, egunezko argiza beharko dugu. Gure historizoa gauean gertatzen bada, gaueko argizak jarri beharko dugu, naiz eta iluna izan argizak egon behar dira. Ero bestelan gure estena gertuko bada barruko aldin, barruko argizak behar dugu, kanpoko bada kanpoko argizak. Argiztapen fase honetan, argizak bakarrik ez duguz konfigurauko, baizik eta gerizpak bebai. Itzalak uste dez, zan nezuela, gerizpak eta itzalak bebai konfigurau bengo duguz. Gerizpak izalik ez luziagoak, motzauak, gerizpin intensidadi izalik gogorragoa, suabeagoa, orduan horre konfigurazio guztizak argizaz lotuta dago zanak, berton prestatuko duguz. Behin argiza prestakagunin materialakin jarriko gara. Alterantziz ez dugu bengo, ze depende argiza zelakudan, materialak edo testurak modu batera edo bestera ikusiko dira. Ordu lehengo beti argiza prestaten dugu eta gero sartzen gara materialekin. Materialatira gure estenan ikusiko duna gorriz doiana gorriz, adibidez, bakero tejido bat neba dugu simulau, bakero tejido hori landu beharko dugu. Orduan, materialak eta testurak geuk aldugu sortu zerotik. Edo bestela, depende historiza zelakudan, aldugu zerabili irudizak. Adibidez, JPG batzuk, TG bat, edo interneten aldugu zenak bilatu tejido konkretu batenak. Orduan, hemen joko asko alduguen. Eta hemen be konfigurazio atalin parametro asko aldatu behar dugu, nahi dugun tekstura edo nahi dugun materiala lortu arte. Efektu berezizak, efektu berezizak edo efektu bereziak, ikusten dugu telebistan efektu asko, esplozioak, keia, zua, eurixa, danetarik efektu guztizak ikusten dugu. Honako hiru diseinuko software baten, pentsaulek eguzan efektu guztik aldugu sortu. Adibidez, gure historizan eurizaen badau, aixe bolada bat agertuko bada, edo esplosio baten zua sortu behar badugu, hori dena atal honetan sortuko dugu. Hemen azpimarratzeko bai da, efektu berezizak be, animau aldugu zelaen. Efektu berezizak beben kamara dauke, Europa animauen godoguz, orduan, prozesu luzi da, baina, kitsi gora bera ezagutzeko, holan izango litzateke. Renderra da, 3D diseinuko software baten azkenengo pausu. Renderari buruz asko entzuten dugu berbetan, baina asko galdetzen dozku bai zer dan render bat. Orduan, renderra da, hiru modelu batetik irudi bat sortzeko prozesu bat.
Hau da, gutaka gure estena, dana modelatu dugu, argisa jarritza, animauta, testurak, orduan, hori da irudeko estena bat, baina hori estena irudixetara pasa behar dugu, gero horrek irudisak postprodukzioko hurrengo pausun editateko. Orduan, horre renderak atarateko, lehendabizi, bueno, esteni prest dagoni lehendabizi aukeratu behar dugu render motore bat. Ze, render motore asko dagoz. Orduan, zelan aukeratu render motore bat? Render motore bakotxak emaitz ezberdinak emongo dozkue. Orduan, depende historia zelako izango den, render motore ezberdinkat aukeratuko dugu. Hemen, guk honen ingurun lanetzen dugunok beti izaten dugu, jakingo baleuko, zema denpora eruten duzkun renderrak, ez? Orduan, render bat atarateko, irudi bat atarateko, batzuetan, segundo batzuk nahikuk izango diz, ero, beharko duguz bebai, minutxu asko bebai, depende zelako irudisa dan, depende zelako argisa dauko zen, bueno, faktore asko sartzen dizamen ez, baina, bueno, render emaitz egoki bat etxeko konfigurazio asko bidiz eta proba asko bidiz aurretik. Behin renderen parametruk zuzen daukagu zenin, pelikula guztiko renderrak atarateko beharko duguz minutxo asko, ordu asko edo egunak. Edo igual asteburu guzti bat, edo aste guztixa. Osa, denpora asko beten dau renderrak atarati, pelikula osoko renderrak atara behar badoguz. Behin irude diseinuko softwarea amaitzen dugunen, postprodukzio prozesura pasauko gadau, ondo zagutuko duzu ezuek. Orduan, horretako bideo-ediziozko software bat erabiliko dugu, eta ona importatuko dugu irudi guztik. Aurretik atara duzuen renderrak irudi zatira, orduan horrek irudi guztik atara importatuko dugu postprodukzioera. Bideo-edizioko software hau aldo aprobetxa renderrak txukuntzeko, beti dago zer txukuntzeko. Argizak nahi dugu pizkat argitzu, ilundu, kontrastik moldau, edo tono kromatikuk igual ez dira gu nahi dugu zenak eta pizkat aldo guz ikutu hor, orduan horrek aldaketa guztik, hemen aldo guzein. Gero bai, azken emaitza, bideo baten azken emaitza atarateko, testuk berdiz, audioa, bozen-off, musika, olako bestelako elementu guztik berton sartuko duguz. Eta emaitzera, eta, gero, honaz amaitzen dugunen, esportatze prozesu falta da. Hemen bezeruk esango duzku, ni nahi duten lana, nahi dute formatu baten, ero bestin, orduan, depende zein formatu nahi da ben, esportatze prozesu honetan aukeratuko dugu formatu, eta atara bengo dugu. Eta, ja, emaitzeko ziko litzateke, eta oin, erakutsi dugu zain pauso guztik, nahiko nauke zuek ikusti zelan geratzen den bideo txikitsu baten. Lortzen badu. Bidetxo hau da, aurretik ikusi duzuen irudizetan pauso guzti jungar erakusten, eta honen lanen pausuk izan diz. Hau atletikentzako promo bata, spot bata, eta ikusi duzu ez, hasi garinetik gidoi bat diseinatzen, prozesu guztik emon doguz, storyboarda, modelatze prozesua, azken batien da, segundu batzuko spot atarateko, baina aurretik honek pauso guztik emotik beharrezkoak izan diz, eta hori gainetik ikusi dugula. Baina, bebai, gustako jaten bebai, zuei azaltzi, oin arte izan da, guk irude arten zelan etxen dugun lain egunetik egunera. Hau da proiektu bat, baina proiektu guztik gitxi gara bera, honetxek pausuk behar da bezetxi. Baina zelan heldu gara, ondo jarritxa dago? Ez, bai. Baina zelan heldu gara
baina zelan heldu gara enpresi sortzera, eta enpresi sortzeko bide honetan, arazo asko topa dugu, zalantza asko, orduan, gustako jaten zuei azaltzi bai, pixkat gure bidizen izan dan. Irudart jaixo zen 2011an, 2010 engendun negozio plana, eta 2011an jaixo zen. Baina guk ezekiun ez zeuez, enpresa bat zelan gestionatzen zen, zelan martxan ipintxe zen, guk ekiun nire ekiditani gatoz diseinu mundutik eta ikusentzunezko mundutik, mundu bisak batu gendu zen, Irudart sortzeko, baina ezekiun zelan montatzen zen enpresa bat, ezekiun zelan gestionatzen zen enpresa bat. Orduan, laguntzaile modura Bilboko udala auki gendun, ekintzaileentzako ikastaro baten gendun, ikastaro luze baten gendun, gitxi gora bera jakitzeko zelan moldau enpresa bat sortzeko prozesu honetan. Baina, hau bide oso gatsa da, satisfazio asko moten dau, baina trabasko beba dauz eta zalantzaz betetako bide bata. Orduan, ezautu gendun Euskal Balei mugimendu, eta, Euskal Balei zer da galdetuko duzue. Euskal Balei da Euskal Ekintzaileek sortutako ekimen bat. Onarte ekimen bat izan da, mugimendu bat, baina ondala 2 hilabete elkarte sortu gara. Eta Euskal Balen etxen duguna da, teknologizia berrizetan oinarriza dauken enpresak ekosistema bat sortzera, ekosistema bat sortzeko sortutako ekimen bata, eta dagoen ekosistema teknologizia berrizetan oinarriza dauken ekosistema sendotzeko eta errezaua izateko ekosistema horretan ibiltzi sortutako elkarte bata. Orduan, komentatzu modura guk ezautu gendun Euskal Balei eta guk eukidu guzan zalantza, guk eukidu guzan arazuk eta eurakin egon gara berbetan eta beti laguntzen dago eta lagungarri isa da bide honetan horrek zalantzari aurre etxeko eta aurre jarraitzeko enpresako gestio horretan. Euskal Baleiko helburu nagusia ez litzateke izango besterik, Euskal Herrian posible izateko teknologizia berrizetan oinarriza daukagun enpresak sortzi posible izati eta ez bakarri sortzi baizik eta sortu eta arrakasti izati eta aurrera segitzeko, ez geratzeko bertan bera, aurrera segitzeko, hori izango litzateke helburu nagusixena. Baina beste helburu gehiago dauz bai, adibidez, Euskaldun enpresa teknologikuk beti base modura teknologizia berrizetan aritu izanak ezagutzera emoti eta heldutasuna dauken enpresapeia ezagutzeko atzetik datozen enpresa barrizak. Gero bai, heldutasuna daukezen enpresak oso balixogarri izatira barrizentzako, ze honek ja esperientzi bat dauke eta askotan aldozkue lagundu euren esperientzizagaz. Oso garrantzitsu bai, ekintzailentzako aholku zehatzak emoti. Adibidez, nik nahiko kontau, adibidez, guk Bilboko udaloki gendu laguntzen modura, baina gainetik kontaten dutzu edana. Zindozu eguneko unera jakin enpresa bat zelan gestionau, baina hemen saiatzen gara danok gagozen guztik ekintzailik adinez, azken baten esperientzizagaz da bestian esperientzizagaz hobeto konpontzezara eta gauza geixa erakusten dutzue. Orduan hori bezango zen helburutariko bat. Beste helburu garrantzitsu bata ideiak balioskotzi. Hau da, zuk aldozu ideia bat eki, nitokot ideia bat, negiot proiektu baten, igual, zu alzara konbenzioetan zeure ideiagaz, baina non hor behar dozu zateko ideia entzuten dutzuna, eta hori idei entzuta gero esati. Ondo zabiz, edo hau idei hona da, baina pizkat moldauen behar dozu, holan eta holan hobeto jungo da, holan aurrera. Orduan, horretik ideiak balioskotu aldugu zen Euskal Baleitxik. Eta, bai oso garrantzitsu da, enpresak, txikixatizerien errezagoa da, baina untixatizerien gatzagoa da. Euren barneko berrikuntza sustati. Hori garrantzitsu da, gero bai aurkitzeko fiskalitate egokizak enpresa bakotxentzako. Hori be gure helburutariko bat izango zen. Helburu gaixa, adibidez, startupak eta enpresa barrizak azteko leku fizikupe behar dabez. Batzuk etxin behazten diz, baina gokizena da, leku fiziko bat albodo zurki lehenengoko pausuk emoteko, hobeto horretan be, hori bizango litzateke gure helburutaniko bat.
Enpresa ekimen berrizai laguntzi moti oso garrantzitsu da, horretan be bagabiz. Eta zuentzako nik ikusiko neuke garrantzitsuena gaztiai ekintzailetza sustati gaur ikusten dugun etorkizuneko aukera egokizena modura. Nire aholku pertsonal izango litzateke satisfazio pilo bat ematen dago, naiz eta buruko min pilo bat bai emon, baina benetan satisfazioak gehixadiz. Eta nortzu sortu dugu Euskal Balei eta nortzu gauz Euskal Balei. Momentuz, 7-8 enpresa gara, barrun gauzenak eta sortu dugu zenak, eta ikusten duzuen enpresa guztik bakotxatauko beran zerbitzuk eta beran berezitasuna, baina eta dauko aman komunin, teknologisa berrizetan daukagula oinarrisa. Batzuken gara APP-ak, webguni, ikusentzunezko enpresak, baina eta dauko aman komunin teknologisa berrizetan aritzen garila. Eta azken batin, interesanti da hemen, naiz eta aman komunin dauki teknologisa berrizak osagarrisa garela. Orduan, edozen momentutan nik aldot bihar beste baten laguntza, edo beste batek nire zerbitzuak aldau bihar, orduan osagarrisa bai bagara. Eta zer etxen dugu Euskal Balein? Azken batin, enpresak eta startarrak konektau etxen dugu, zuntxe komenta duguna ez, azken batin osagarrisa gara eta bat abestiaz konektau etxen gara. Lehen komentuatu modura oso garrantzitsu da ezagutzi esperientzizak eta jakitzi bat aukuki da benara zuzelan konpontu da bezan, segua gara topa horrekin arazukin bebai. Eta saiatzen gara topagune bat eskaintzen ikassektoreko profesional guztixai. Proiektuk aurkezten dugu ekitaldizetan, Bilbon, Donostin eta Gasteizen etxen dugu hilun bat gitxi gora bera ekitaldizak eta proiektu barrizak aurkezten duguz. Bertan, mai ingurupen izan duguz beti gaizaz baten ingurun, eta datorren hilerako dakau prest inbertsio foro bat. Inbertsio foro horretan, estatu mailan dagozan inbertitzaile nagusizena gonbidatu duguz, ekintzaileen proiektuk ezagutzeko eta holan konektatzeko inbertitzaileek ekintzaileekin. Eta holan, idei egona daukezen ekintzaileek, inbertitzaileek betxuko dabez, eta holan finantzizateko euren proiektuk. Azken baten konektatu inbertitzaileek eta ekintzaileek hori hain gauzagatxa da eta hain garrantzitsu da. Eta Euskal Balein ingurune informazio gehizan izan ezkero, Euskal Baleiko webgune edo zueto pau, ero Twitterren behorri biltzen gara beti. Eta gu hiru artetik, gu Bilbon gaoz, gure webgunen daukozu ez proiektu batzuk eta sare sozialeten behi ikusi laikego. Mila eskarren hori. Zekit bat emate galderen bat daukan, aprobetxatu nahi bago aukera. Ni hasiko naiz, orduan galdera batekin. Aipatu duzu Bilboko udala, Bilboko udalarentzat egin duzuela proiekturen emate edo beste. Euskal Herrien ze eskaera dago irude merkatuan eta ze motatako enpresak interesatzen dira zuen zerbitzuak kontratatzera? Badauz, irude diseinua eta animazioa lantzen duguzan enpresak, ez gara asko, baina badauz batzuk, eta guk gure esperientzitik, guan atorten diren enpresak, danetari dago, baina gehien bat partnerrakin etxen dugu lan, adibidez, komunikazio enpresak, publizitate interaktiboa etxen da bezanak, internetera begira dagozan komunikazio enpresak, euren komunikazio kanpainetarako, adibidez, eskatzen duzku animazioko promoren bat, eta orduan horrekin kolaborazio modura partnerrekin etxen dugu lan. Eukidugu kasuren bat, adibidez, industria sektoreko enpresaren batek, ikusi dugu industria sektoretik, heldua tira, baina ez dago zen sartun da onako gauzetan. Orduan ikusi dabe, azken baten azoka batera doizenin euren bezeruk etxera,
oin arte dana berba zen dabe dana, hitze zen dabe dana, azaldu dabe euren proiektu. Orduan, hasi dira animazioko spotak edo promoak ipintzen, eta ikusi dabe euretzako be erraztasun geixa dagoela euren zerbitzuk eskaintzeko. Orduan, azken batin, zerbitzu gehienak internetera begira dagoz, interneteko promoak etetxeko, bideo marketing antzeko lanetan, eta gero beste enpresa mota batzuk bai, hasi dira virtualeko proiektu batzuk etxe, baina azken batin apur bat anetarik. Eskerrik asko. Matematek galdetu nahi badu. Bueno, banik jarraituko. Euskal Balin barrun edo Irudart enpresa barrun zeintzuk dira etorkizuneko apur bat dauzkazuen erronkak? Etorkizunera begira, gure helburu izango litzateke, adibidez, animazioen ingurun, animazio proiektu izati pizkat internetera begira promo geixa sartuko da bezenak. Helburu modura bai dakau, adibidez, virtualeko proiektuk merkauan geixa sartzi. Uste dugu, virtualeko proiektuk ez dago zela ez dira hain ezagunak. Urte asko goiaz merkatuan virtualeko proiektuk etxe, baina oindian ikusten dugu pizkat falteakuela bultzada bat geixa animateko virtualeko proiektuk etxera. Adibidez, azoka virtualak ez dira ezagutzen apenas. Espotak eta geixa ezagutzen diz, baina igual ez dira inbeste etxen. Orduan, gure ustez, virtualeko proiektu oso interesgarri xatira, askotara aldabezenak lagundu enpresei euren promorako eta euren publizitaterako, baina ez dirain ezagunak. Orduan gure arronko izango litzateke pizkat ezaguna baketzeko eta aukera geixa etxeko. Adibidez, errealitate gehituarekin bebain gauza asko dago etxen eta hor guzartuko ginateke eduki, animazioko edukisak gehitzeko errealitate gehitu horretan. Orduan, aukera asko dakauz, baina uste dugu ez dira zela inbeste ezagutzen. Orduan gure arronko izango izan pizkat geixa ezagutiti daukaguzen aukerak animazioen ingurun. Eskerrik asko galderengatik, bai, badau, oso ondo. Irakurri dut lehen hor jarri dauela Twitterren, ia edozein pelikula moldatu aldan Irudera? Pelikula normalak Irudera moldau? Ixatez danetarik aldaen, Iruden. Pentsatzen duen guzti dan aldaen. Izango esan, pelikula bateko pertsonaiak eta estena guzti virtualera pasati. Ixatez danetarik aldaen. Pentsatuzun guzti. Orduan, ez dago limiterik, ez dago mugarik. Beste galderarik badau? Anatzian? Ez? Eskerrik asko Amaia. Txalo bat emango dutzago Amaia. Esker.